Hau zeadek, hau pelotan komentarista hitzean adek. Hau euz guzteit, oso gerrezpano, hau dek umeoa zanen, haitzegoan euskitze imitatzen. Pilota zaleo zer modu zarete hemen gaude. Zeter zabitza ba? Ze martxa? Oin entrenamenduko xor bat egiteko asmotan pilotan. Entrenamendu berezi xamarra da, ikusi nahi izatekotan igo gora lasai. Ikuste aldek, euskitze, ikusi nahi izatekotan igo gora lasai. Kantxatik kanpo ere aurkitu dugu artista bat. Ez dago, unai zuk ezagutzen ez dezunik pilota munduan, edo? Ez. Baino, ikusi aldek, Antiago bakarrik ikusita ezagutu diti. Ikusi aldek. Gestu, etzegit ikustak, umetan, oain di pelirrojo eixo bat bezala, baino, hau, oidek. 2019ko finala izango da, alde batetik Daniel Elezkano eta Beñat Razusta bestetik, Iker Irribarria eta Jose Javier Zabaleta eta hortxe doaz lau pilotariak. Hombre, honek igual ikasitare eukik ezki partidu, ez? Hau, unuzkio irualdiz ikusi partidu. Hor jarri horrezea tipo hau, zuzeneko partidoak. Utxartean dira pilotariak eta guk tartetxo bat egingo diegu merkata laholko iragarkiei. Merkata laholko esatea. Dipo honek euskitze, pasa ikek. Gainetizeu, netzako gainetizeu, setxun jarri horrek. Euskitze honengatik ikasten nahi den, ez? Netzak apunte batzuk eta, klasek hartzea hortu egin. Daniel, Zabalera, baina luztegi, kanpora.